Bueno, hizlari sarritan ibiltzen da batean eta bestean, ekologiaren gai diferentekin. Eta, gaur Euskal Herriko ingurune naturalaren etorkizunaz hitz egingo dugu, ez? Pixka bat goizeko saioa behar bada barne biltzeko eta ia ze etorkizun dugun. Eskerrik asko konbiteagatik. Lehen Unaik aipatzen zuen jasangarritasunaren hiru hankak, eta aipatzen zuen ekologia, gizartea eta ekonomia, eta erakusten zuen ekonomia, normalen askoz ere gehiago hartzen dela kontutan. Nik nire deformazio profesionala dauzkat, eta hasteko galdera bat planteatzen dizuet. Zer ikusten duzute hor? Hau, jende askori erakutsi diodan argazki parea da, eta denek esan diate orain arte erreka zikin bat ikusten dutela, ibai zikin bat, bide batez, Oria garai baten hemen ere horrela pasatzen zen. Nik ikusten dudana ez da, noski bai, ibaia zikina dago, baina ikusten dudana da gaixorik dagoen gizarte bat. Ez da problema, ingurumen problema bat da, problema sozial oso larri bat, eta ez badidazute sinesten, ez dakit agian gela hontan izango da mutiko hau. Seguru usurbildarren bat dela. Orain da 50 urte onartzen genitun ingurumen kutsadura mailak, degradazio mailak, gaur egun ez genituzke inolaz ere onartuko, ez? Eta hori gainera onartzen genuen gizartearen edo ekonomiaren mesedetan, ez? Hori zen gure ongizaterako ordaindu behar genuen prezioa, eta nik uste dut guztiz dikotomia faltsua dela. Ingurumena errespetatzen ez duen gizarteak ez du bere burua errespetatzen. Eta honek erakusten dit neri, etorkizunean ingurumenak gero eta garrantzia handiagoa hartuko duela. Besteak beste, Elisak eta erakutsi duten bezala, gero eta larriago edukiko dugulako, klima eta aldatzearen poderioz, baina gainera gizarte bezala aldatzen ari garelako eta gero eta eskakizun handiagoa dauzkagulako, nik zer dakit, berdintasunean eta horrelako beste gauza batzutan. Orduan, ingurumenari begiratzen badiogu nola doa munduan. Hau artikulu famatu bat da, 2017an mundu osoko milaka zientzilarek sinatu genuena, eta izenburua da gizateriari bigarren abisua. Lehenengo abisua izan zen 1992an, Rioko gailurra izan zenean, orduan ikusi genuen kontua gaizki zegoela, espezie galtzen ari ginela, klima aldatzen ari zela, eta neurri mordoxka bat adostu ziren. 25 urte beranduago, autore hauek begiratzen dute zer aldatu den, nola bete ditugun neurri horiek, eta ari ote garen konpontzen 25 urte lehenago markatutako helburuak. Eta emaitza edo ondorio nagusia da ez. Kenduta ozonoa desagerrarazten duten sustantzien isurpena, beste guztian oso gaizki goaz, ez? Eta honek erakusten duena da, gaizki gabiltzala, erreakzionatzeko denbora hitzen ari zaigula, eta bereziki hau lotuta dago, daukagun hazkunde ereduarekin, hazkunde esponentzial bat daukagu. Orain da urte gutxi batzuk ere atera zen beste artikulu hau oso famatu egin zena, Rockströmena, saiatzen zena bilatzen munduak jasangarritasunerako ze muga dauzkan eta non gauden muga horiekiko, ez? Eta muga hemen lerro honek markatuko luke eta hainbat kontutan, esate baterako, karbono isurpenetan guztiz gaindituta daukagu. Kontua da, artikulu hau atera zenez geroztik, beste aldagai horietako batzuk oraindik mugara iritsi ez zirenak, ja gainditu ditugu. Eta gainditu ez baditugu 5 urtetan gaindituko ditugu. Zergatik? Gure gizartea sistema piramidalean dagoelako oinarrituta. Orain da gutxi sartzen nintzen Wikipedian eta bilatu nuen sistema piramidal edo eskema piramidala, eta badakizute zenbat timo eta bar dauden horren inguruan, baina eske gure gizarte osoa da sistema piramidal bat. Gauza bakarra neurtzen dugu, erabiltzen dugu neurtzeko gizartearen martxa, eta da barne produktu gordinaren hazkundea. Eta definizioz hori da sistema piramidal bat. Mantentzen baldin badugu hazkundea nahi duzutena, 2%, 1% edo 5%, mende batera mantendu hori eta pfft. Eta noski horrek guztiak atzean daukana da isurpen batzuk, naturaren handiaketa bat eta hainbat, ez? Orduan honek neri iradokitzen dit oso azkar ohartu behar dugula bide txarretik goazela, baino ez bide txarra Elizak erakusten zuen, poliki-poliki itsas mailan nola ari den aldatzen, baina kontua da, Etengabe gure prebisio guztiak gainditzen ari garela gehiago hazten pentsatzen genuena baino. Eta neri horrek iradokitzen dit, bueno, deshazkundea beste biderik ez dagoela. Ja erantzunez, ikastaroak daukan planteamenduari. Baina pixka bat, goazen habitat edo ingurune naturalera, nola dago gure ingurune naturala? Hemen ere askotan daukagu pertzepzio bat, ba ez dakit, gaur egun usoak ikusten ditugu, paga usoak edozein lekutan, eta jo, badirudi oso hoberantz goazela. Bueno, ibaia jaztu garai baten zeukan kiratsa eta ja beste gauza bada, ez? Bueno, bai, atal batzutan hobetu dugu, gero aipatuko ditut batzuk, baina oraindik Europa mailan begiratzen baldin badugu, hemen daukazute Europako habitat arteztarauan agertzen diren dauden habitatak, eta gorria da oso txarra, horia da eskasa eta berdea da ona. Eta begiratu, berderik ia ez dugula, berde bakarrak ikusten dira, Grezia, Rumania eta horrelako lekutan, eta Europako mendebalde guztia dagoela nahiko egoera kaskarrean. Zoomari ematen badiogu eta begiratzen baldin badugu EAen nola gabiltzan, hemen daukazute Euskadiko ingurumenaren adierazleen taula, eta biodibertsitateari begira, ez daukagu baso mota bakar bat ere kontserbazio egoera onean dagoena Ez da bat ere. Eta, begiratu ezkeroz, hor hainbat eta hainbat arlo daude, oso egoera kezkagarrian daudenak. Baso naturalei erreparatzen baldin badiogu, hemen daukazute Nafarroak egindako balorazioa, hemen dira baso, habitat artezarauan dauden baso motak, hemen Nafarroa eta hemen Euskadiko erkidegoa. Nafarroan bakarrik eman dute oraingoz balio orokor bat, Euskadiko erkidegoan legeari jarraituz, ikusten dute zein den baso mota horren banapenarea, azalera, ze egitura daukan, eta abar. Eta hau, hemengo kudeatzaileek, ikasi behar izan zuten, ze lehenengo Bruselastik estatuei galdetzen zaie, estatu bakoitzak, gure kasuan autonomiari galdetzen dio, eta galdera da ze egoeratan daukazute, esate baterako hariztiak, edo pagadi azidoak, edo altzadiak, ez? Eta erantzuna zen asko dauzkagu. Ez, barkatu. Ze egoeratan dauzkazuten, ez zenbat daukazuten. Ah, bueno, denak dauzkagu ziurtagiriarekin, jasangarritasun ziurtagiriarekin. Tx, ez, galdera ez da ustiapenaren ikuspuntutik zein den egoera, baizik eta kontserbazioaren ikuspuntutik zein den egoera. Ah, eta hori zer da? Hori da besteak beste begiratzea zein den habitat horien egitura eta abar, eta egiturari begiratzen baldin badiogu Euskadin denak daude egitura txarrarekin. Bai? Beraz, uste duguna, baino ingurune handeatugoan bizi gara, lehen Unaik aipatzen zuen, arabatar batentzat Gipuzkoa da, ez? Leku... Eta Araba ez dago horren ongi, arabarrek uste dutena bezain ongi. Bale. Egia esan, gauzak aldatzen ari dira, eta basoen kasuan esate baterako onerako aldatzen ari dira. Bertako basoa gero eta gehiago daukagu, gero beste atzerriko basoez hitz egingo dut, baina bertako basoa gero eta gehiago daukagu, eta egia da baita ere, bertako basoien heldutasuna eta hobetzen ari dela, momentuz, eta ikusi beharra dago ze gertatzen den klima aldaketarekin, ze punturainokoa den, eta bertako basoak horrei eusten al dion edo ez. Basoez hitz egin da, basogintzaz ere hitz egin nahiko nuke, hemen badirudi holako dikotomia bat daukagula, kontserbazio gehi edo ustiapena, eta basogintza, ez dut esan beharrik, izugarrizko krisian dago. Aipatzen da 2018an hedatu zen banda marroia eta abar, ahaztu egin zaigu 2006an izan genuen problema fusariumarekin eta izan ditugun beste pila bat. Hau da, krisia oso zaharra da. Eta gaur egun ikusten ditugun paisaiak, benetan kezkagarriak dira, ez soilik naturaren ikuspuntutik, baizik eta baita ere gizartea eta ekonomia eta sektore oso baten ikuspuntutik. Eta orduan, nire galdera da nola arraio iritsi gara hona? Ze urte askotan aitu duguna da gure basogintza sektorea eredugarri zela, Europarren inbidia eta egun batetik bestera hori dena desagertu egin da. Desagertu, zero. Eta orduan, nire ustez, iritsi gara hona batetik gure ereduaren onurak exageratu egin ditugulako. Hain onak ez ziren. Edo kontuak ongi ateratzen bagenituen, gauzak ez zeuden horren ziurrak. Bestetik, zentratu gara ia bakarrean, espezie bakar batean, ez? Insignis pinua. Eta badakizute ze arriskutsua den arrautza guztiak saski batean jartzea. Hau ekonomilariek oso ongi dakite. Eh? Baino ekonomilarien eredua jarraitzen duten forestalistek nonbait ez. Gero, nire ustez baita ere kudeaketa gehiegi intensifikatu da, gero eta kudeaketa gogorragoa da, eta gero beste gauza bat askotan aipatzen da, eske baserritarrak, bueno, baserritarrak eta baserritar ez direnak. Hemen daukazute EAen, ze proportziotan dagoen lur publikotan eta pribatuetan zuhaitz exotikoen landaketak. Araban, lur pribatuetan, lur pribatuen 41% dira pinudiak, eukaliptadiak. Lur publikoen 15% bakarrik. Gipuzkoan 71% eta 75%. Eta Bizkaian 76% eta 75%. Baso politika berbera egiten da lur publiko eta pribatuetan. Ez da ikusten, zuhaitz horien atzean dago Andatza mendia. Nik askotan erakutsi ditut horko argazkiak. Eta galdetu dut, hau zer da publiko edo pribatu? Eta beti esaten dute, hori pribatu behar du. Dena pinudi badelako. Ba ez? Bizkaiko foru aldundiak hor, beste politika edo, bueno, politika intensibo bat dauka, ez? Nora doa, nola ari da aldatzen hau? Bueno, ba, sistema bat gainbehera etorri zaigu, eta sektore hartzen ari den erabakia da sistema horrei beste tuerka bat, tuerkari beste buelta bat ematea. Ari da pasatzen pinuditik eukaliptora. Hemen daukazute nola ugaritu den eukaliptoa azkeneko hamarkadatan, eta azkeneko urtetan are gehiago areagotu egin da. Iaz bakarrik Gipuzkoan bikoiztu egin da eukaliptoen estaldura, ez? Eraneun ikasi dut, honen inguruko beste uda ikastaro bat izan da, eukaliptoen ingurukoa. Eta gauza nere, bueno, orain ari dira bi espezie sartzen, Eucalyptus globulus eta nitens, globulus omen zen ona, eta orain omen dira sartzen nitens bazter guztietan. Hitz, hola, ez zuten gehiegi azpimarratu, baino, eske, gaixotasun gutxiago dauka. Ah, claro. Orduan, globulusa ere hasi da problemak ematen. Eta horrek esan nahi du nitensak ere, hemendik urte gutxira, bere problemak izango dituela. Berriro ere, saskiz aldatu dugu, baina arrautza guztiak saski batean, ez? Eta honek guztiak islatzen duena da ingurunearen intensifikazio bat eta industria forestal handi baten indarra. Honen ingurumen ondorioei buruz, orain da urte pare bat, Jaurlaritzak eskatuta txosten bat egin genuen. Taula honek biltzen du txosten horren emaitza. Ez duzute ikusiko, ez du asko jola. Lerro horietako bakoitza da aldagai bat, hegaztiak, lurreko fauna, arrainak, eta bar. Eta kolore urdina da eukaliptoak hobeak direla beste baso motak baino. Berdea da pixka, urdina askoz hobeak, berdea pixka bat hobeak, grisa antzekoak, horia pixka bat okerragoak, gorria askoz ere okerragoak. Urdin bat ez genuen topatu, berde bat dago hemen, puntu bat esan nahi du, bueno, ez dela oso informazio sendoa, eta puntu asko da oso informazio sendoa daukagula gai horri buruz. Eta hor, fijatzen bazarete, bi kolore mota ikusten dira, horiak eta gorriak. Bai? Sektorea ari da asko azpimarratzen baso abandonatuak omen dira arazo handi bat Euskal Herrian. Eta ez dut esan nahi baso abandonatuak inon ez direnik arazo, zenbait lekutan badira, edo lur abandonatuak, baso abandonatuak baino. Eta esate baterako, Leon, Zamora eta holako lekutan askotan etortzen da gero holako sastrakadi bat, baino ez dago bertako zuhaitzen hazirik. Hemen edozein leku uzten denean oso denbora gutxian bertako basoa dator. Hemen daukazutena da Leitzaran. Hor, hau, Gipuzkoako Foru Aldundiaren mendi bat da, hektarea pila badaude, orain da 20 urte, 25 urte hori dena pinudi bat zen. Pinudiak kendu egin dute, pinuak atera, eta utzi egin dute basoa. Eta ikusgarria da. Joan eta begiratu. Ze dibertsitatea daukan, eta hau da hemen, berez, daukagun klimarekin eta bar, izugarrizko gaitasuna dauka basoak berreskuratzeko. Eta ingurumenaren ikuspuntutik, bueno, horrek ez dakar inongo problemarik. Ekonomia beste gauza bat da, hori ja hortaz ez naiz sartuko, eh? Eta horri esker ari dira gertatzen beste hainbat gauza. Hemen daukazutena da Bizkaia, eta Bizkaian ze lekutan dagoen okil beltza. Okil beltza orain da 10 urte Bizkaian ez zegoen. Eta Gipuzkoan oso leku gutxitan, oso baso zaharretako espeziea da, eta bar, bueno, poliki-poliki zabaltzen ari da, besteak beste hil diren pinudi horiei esker, ez? Orduan, natura ari da ahal den heinean, bere bidea berreskuratzen, abandonu horren horri esker, eh? Eta gainera baso hauek karbonoa metatzen dute noski, eta gero zeinek esan du abandonatuta daudela. Hazten ari dira, nahi dugunean moztuko ditugu. Horiek ustiagarriak dira, ez dago debekatuta horiek ustiatzea. Abandonatzen ari dena bai da landazabal atlantiarra. Baserriak ari dira husten, pinua eta eukaliptua, eta sartzen da, asko aipatzen da baserritarraren osagai bezala, bueno, bai, baina bereziki leku bat ikusten baldin baduzute, dena pinuz estalita da baserria abandonatu egin dela. Edo eukaliptuz ikusita lehen aipatzen genuen Plentzia eta inguru hortan, eske ja baserririk ez da geratzen. Eta horrek dakar ingurumenaren aldetik izugarrizko problema, ze landazabal atlantiko esaten diogun hori da oso paisaia interesgarria, oso habitat dibertsoa, kultura aldetik garrantzi handia zeukana, eta uste dut etorkizunerako garrantzi handia daukala ikuspuntu ekonomikotik, segun eta munduan nondik nora doan. Eta hor ikusten ari garena da hori, nekazaritzatik basogintzara pasatzen ari garela. Hemen daukazute argazki bat, hau Bizkaian da, begiratu baserri hau oso ongi ikusten da, abandonatuta dagoela. Agian etxea ez, etxea oraindik, bizitoki bezala mantentzen da, baina inguruko lur guztiak pinu dira. Hoi ez da baserritarraren salbazioa inolaz ere, hori da, ez, baserritarrak bere lana utzi egin duela. Orduan, joera ikusten ari garena da, ekonomia familiarretik ekonomia industrial mota batera, basogintzara lotutako batera, eta horri buelta emateko, Mirenek askoz gehiago hitz egingo du hortaz, baina kilometro zero bezalako, ez, bertako produkzioa eta hori bultzatzea da dagoen bide bakarra nere ustez. Isurialdia pasatzen baldin badugu eta Mediterraneora baldin bagoaz, antzeko, baino nik ikusten dudana da oraindik ere intensifikazio gogorrago bat. Ari gara hor bai nekazaritza industriala egiten bete-betean. Gero eta gehiago, esate baterako, Nafarroako Erriberan erregadioa zabaldu da pilaka, baina ez da erregadioa egiten alkatxofa ateratzeko, baizik eta artoa egiteko, eta arto hori gero, Mirenek daki nora esportatzen den. Edo badakizute ze istilu dauden makro etxalde horiekin, eta abar, ez? Eta egia da, momentu hontan diru asko ematen ari dela, baino hemen gogorarazi nahi dut gauza bat, eta da globalizazioak dena kolokan jartzen duela. Hau da, momentu hontan, oker ez banago, Amerikatik, Brasiletik eta Uruguaitik soja pila bat ekartzen da Nafarroara, zerriak hazteko, eta gero zerri horiek saltzen dira Txinara. Baina Txinak bihar erabaki dezake zerriki gehiago ez aurreztea Espainiari. Eta horrek kolpez hankaz gora utziko luke sektore guztia, ez? Orduan, iruditzen zait hemen ere zer pentsatu daukagula gizarte bezala, posible ote den edo onuragarri ote den, sistema piramidal honi esker edo honi, beste bultzada ematearren, holako joku arriskutsutan sartzea, gizarte oso bat horren menpe uztea. Eta honek bere inplikazioa dauzka, esate baterako, hemen daukazute nola aldatu diren, Europan ugariak diren hegaztien dentsitateak, eta, hau da mila bederatziehun eta, ez dut ikusten, ja, 90garren urtetik onera, eta basoko hegaztiak gorantz doaz, poliki-poliki, basoa zabaltzen ari delako hainbat lekutan, baina nekazal eremuetako hegaztiak desagertzen ari dira. Eta hemen Euskal Herria Atlantikoan nekazaritza murrizten ari da, Gipuzkoa Bizkaian, iparraldean ez. Baina Europako leku askotan nekazaritza mantentzen da, eta hala ere nekazaritza alor horietan bizi diren hegaztiak desagertzen ari dira. Zergatik? Eskaiak falta dira, gero eta pestizida gehiago erabiltzen da, gero eta nekazaritza industrialagoa, gero eta nekazaritza intensifikatua egiten dugu. Beraz, nahiz eta Korine bezalako mapa batean, edo lurraren erabilera erakusten duen mapa batean, itxuraz ez den ezer aldatu, benetan gauza asko ari gara aldatzen. Gero eta modu intentsibogoan ustiatzen baitugu ingurumena. Bueltatuz erreka eta ibaietara, lehen erakutsi dizuet 60ko hamarkadako argazki bat, bueno, zorionez egoera hori irauli egin dugu, gaur egun askoz ere kalitate hobea daukagu ibaietan, hor daukazute Urumea, eta gaur egun izokinak igotzen dira Urumeatik. Ez? Hori pentsaezina zen duela 20-30 urte. Eta hori egia da, ez? Gizarteak gainera beste modu batean begiratzen ditu ibai hauek, eta orduan horrek beste balio bat ematen die, eta gizartea bera egiten du hauen kalitatearen berme, ez? Baina uraren kalitatea hobetu dugun bitartean, gauza asko kaltetu ditugu. Esate baterako hemen daukazute ezkerreko mapa horrek erakusten du ze ibai dauzkagun kanalizatuta. Bueno, askoz ere erresago litzateke egitea mapa bat ze ibai ez dauden kanalizatuta. Ze, Eta habitat fisikoa etengabe aldatuz joan gara, ez? Gero eta bai, kanalizazio, estaldura eta horrelako gauza gehiago. Eta hau aipatzen dut, ze honen inguruan bai etorri daitezkeela aldaketa handiak denbora gutxian, segun eta nola begiratzen dugun ingurumena. Adibidez, CO2 isurketak murrizteko energia berdea bultzatu behar dugu, guztiak gaude horren alde. Baina energia berde horrek, askotan badauzka horren berdeak ez diren inplikazioak. Goian daukazute Itoizko urtegia. Asko gogoratuko duzute ze iskanbilak ekarri zituen, herri bat osorik nola urperatu zen, eta abar. Hortara iritsi gabe ere, hemen daukazute ezkerrean, Gipuzkoako erreka onena seguraski Añarbe. Ezkerreko argazki honek erakusten du, erreka bere osotasunean, iristen da presa batera eta presa horrek uraren 95% kentzen dio errekari zentral hidroelektriko baterako. Eta ikusten duzute zer gelditzen den, ur zirripa txiki bat besterik ez, hor noski ez daiteke ia ezer bizi. Eta, bueno, badirudi, argazki anekdotiko bat, baina Gipuzkoan bakarrik daude 61 zentral hidroelektriko, eta 60 horien artean, ekoizten da gutxi gora behera 4 haize errotak ekoitziko luketen energia kantitatea. Eta esate baterako hemen daukazute Leizaran ibaia, hau da, Nafarroako muga, eta hemen dago Andoain, eta hor daukazute, ibai sarea, eta dena, zera, lerro gorri hauek dira zentral hidroelektrikoen kanalak, bai? Hau da mapa, zehatz bat, mapa hori ekarri ezkeroz emariak erakusten dituen eskema batera, hau daukagu. Hau da, ibaian, Plazaolan sartzen den, uraren ur kantitatea, baina gehiena Plazaolako presak desbideratzen du, Plazaolako zentralan askatzen da, berriz ere desbideratzen da, berriz ere, eta fijatzen bazarete, ura ez doa ibaitik. Hauetako bakoitza da ibai adarretako bat, ez? Orduan, ura, besterik gabe ari gara pasatzen turbinatatik huskeri bat ekoizteko. Hau da, Andoainen, jabegotza den, Bertxinko zentral hidroelektrikoak hartzen duen ura, eta ez dakit zenbat ekoitziko duen, baina zero. Eta honekin lotuta, azkeneko urteetan lanean ari gara erakundeekin, ibaien errestaurazioan. Eta ibaien errestaurazioa iruditzen zait dela desazkundearen adibide oso on bat. Ari gara, garai baten estrategikotzat jo ziren baliagaiak uzten, pentsatzen dugulako ez zuela merezi. Hemen daukazute Enobietako urtegia Artikutzan, ja, hustu egin da eta alde batera utzi da. Hau da Urdailuko presa garai baten ura Donostira eramaten zuena, bueno, ura, errekatik joan dadila eta ez kanal hortatik. Edo, beste hainbat lekutan egin ditugun errekak basatiago bihurtzeko egin ditugun, lanak. Eta hau, izan daiteke batetik, kontzientzia ekologikoa piztu zaigulako, baina ez hori bakarrik. Hemen daukazutena da, eske mundu mailan dauzkagu milaka eta milaka presa zahartzen ari direnak eraiki zirenean, epe muga baterako eraiki zirenak eta gaur egun arrisku hutsa direnak. Orduan hor dago erronka handi bat, hasi behar dugu atzera egiten eta hasi behar dugu ibai horiek, naturalizatzen. Garaiak aldatu ahala, erronkak ere berriak etortzen zaizkigu. Eta lehen erakutsi zuet ibaiek garai baten baino askoz ere kutsadura gutxiago daukatela, bai, baina orain daukate askoz ere kutsadura konplexuago bat. Ze, gero eta sustantzia gehiago erabiltzen ditugu, eta hemen daukazute esate baterako hau da Ebro ibaiaren arroa, hemen dago Gasteiz, hemen dago Iruña, eta hauek dira bertan topatzen ditugun antiinflamatorioak, antidepresiboak, farmakoak. Mota guztietako, horiek dira ur medizinalak. Mota guztietako farmakoak topatzen dira bertan. Eta kontua da, gero eta gizarte zaharkituago batean, gero eta gizarte medikalizatuago batean, bueno, hartzen ditugun botiken parte handi bat, gernuarekin, uretara doa. Lehen esan dizuet, egin direla, bueno, uraren kalitatea asko hobetu da, araztegi asko egin direlako, baina araztegi horiek ez dute den dena konpontzen. Esate baterako, Kataluniako hainbat lekutan, ibaiek daramaten uraren %80, 90 araztegietatik etorritako ura da. Eta edaten den ura da bigarren edo hirugarren aldiz araztutako ura. Hori Euskal Herrian ez da horrenbestera iristen, baina hemen ere badaukagu. Bai? Eta orduan, hemen daukagu erronka bat, bueno, arazten dugun ur honek ze ondorio dauzka. Eta hori, nahiko zaila da jakiten, ze esate baterako hemen hurbilen daukaguna da Sorabilakoa edo Adunakoa, Orian bertan, eta neurtzen baldin baduzute uraren kalitatea araztegiaren gainean eta azpian, ez duzute diferentzirik sumatuko, goragotik ja kaltetu eta dagoelako. Bueno, hontarako, hau ebazteko egin gendun esperimentu bat munduan behin bakarrik egin dena, Elgoibarren, hor daukagu Apraizko araztegia, hau da Deba ibaia, Apraitzek Debara isurtzen du bere ur araztu hori, eta Deba ja oso zigortuta iristen da Elgoibarrera. Bueno, orduan egin genuena zen Apraizko erreka hemen ondotik pasatzen dena, eta inongo kutsadurarik ez zeukana, horren azkeneko 100 metroak kutsatu, hemen jarri ikusten duzuten, isurketa horren bitartez. Bai? Da oso araztegi on bat, eta horren efluentea gero oso diluituta dago, hau da, 3% bakarrik diluitzen dugu. Eta hala ere, bertan neurtu ditugun gauza gehienak ikusten dugu efluente horrek eragina baduela. Hau da, oraindik hor farmako pila bat topatzen ditugu, gauza pila bat, hemen daukazute errekak daukan, autodepuratzeko gaitasuna, eta bueno, hau da, isurketa sortu zen momentua, eta horrez geroztik, hemengo azkeneko tramoan ikusten dugu gaitasun horrek behera egiten duela. Beraz, oraindik falta zaigu koska bat gure ibaien egoera eta abar hobetzeko, eta badaukagu zer konpondu. Beste kezka garrantzitsu bat da, biodibertsitatea, lehen aipatu dizuet, badauzkagu hor, arrakasta handiak, izokina aipatu dut, eta bai, izokina, hobetzen ari da, baina hemen daukazute esate baterako hau ez duzutela ezagutzen. Horiek dira uretako ostrak, horiek perlak ematen zituzten, eta garai baten diru pila bat ateratzen zen horietatik. Gaur egun Bidasoan gelditzen dira gutxi batzuk, Erriberan, Nafarroako Erriberan beste heren batzuk, baina oso talde mehatxatua da. Eta bereziki badauzkagu espezie batzuk izugarrizko ardura eskatu beharko liguketenak, ze munduko populazio bakarrak edo bakarrenetakoak Euskal Herrian dauzkagu. Horien artean daukagu esate baterako bisoi europarra, hau da bere garai bateko banaketa, Europa osoan zegon, eta gaur egun dago populazio txiki bat bereziki Nafarroako Erriberan, baina oneraino ere iristen dira tarteka, eta hau dena, Frantzian, Alemanian, hor denean galduta dago, Rumania beste pixka bat eta Errusian beste pixka bat. Eta, zergatik azpimarratzen dut hau? Bueno, ze iraungitako espezieak ezin ditugu berreskuratu. Beste gauza asko berreskuratu ditzakegu. Basoak berreskuratu daitezke. Ibaiak berreskuratu daitezke, hezeguneak berreskuratu daitezke. Espeziak ez. Kontua da, batzutan badauzkagula espezie batzuk, arrisku larrian daudenak, eta ez dakigula zergatik. Eta hemen daukazute horietako bat. Hau da, ur satorra, izenak dioen bezala da sator bat, edo desman del Pirineo, esaten zaio gazteleraz. Garai baten penintsula erdian, bazegoena eta gaur egun oso, leku gutxitan geratzen dena. Eta, ez dakigu zer arraiogatik. Duela urte batzuk jaurlaritzak egin zuen honen lehenengo kudeaketa plana eta diruaren parterik handiena sentsibilizazio kanpainatan gastatzen zen. Eta nik galdetzen nien, baina zer ari da galtzen, insensibilitateagatik ari da galtzen espezie hau edo beste arrazoiren bat izan beharko du, ez? Eta kontua da, ez dakigula. Eta holako espeziekin lan egitea oso zaila da. Eta hor gabiltza, bueno, ba, aber populazioaren egoera genetikoa zein den, zer jaten duten, metapopulazioa nola mugitzen den. Eta hor ari gara garatzen, esate baterako hau da lehengo astean, ateratako irudi batzuk, bitxoa hor ikusiko duzute azaltzen, muturra nola erakusten duen. Holako kakaleku batzuk jartzen dizkiegu, kamera batzuk, eta ikusten dugu zer dabilen, non dabilen, eta abar, ez? Baina oraindik badauzkagu espeziak hemen bakarrik dauzkagunak, edo oso leku gutxitan dauzkagunak, gainbehera dijoaztenak, eta ez dakigunak oso ongi zergatik, eta erronka bada horiek konpontzea, eh? Bukatzen hasiko naiz ja, eta arrisku handia dauzkagu etorkizunerako, Eta lehenengo arriskua nire ustez da honaino ekarri gaituen eredua. Hau da, sistema piramidal bat daukagu. Eta esaten zuten petrolio ez dakit ze urtetan bukatuko zela. Ez, ez da urte hortan bukatu oraindik, bueno, eman 5 urte gehiago bukatuko da. Ze piramidala izaten jarraitzen baldin badu, segituan iritsiko gara mugatara, bai? Beste arrisku bat badaukagu, nire ustez, industrializazioa, eramaten dugunean industria agroforestalera, ez? Intensifikazio erraldoi hortan. Lehen aipatu ditut eukaliptoak, lehenagotik ere Anek aipatu ditu, baina ez bakarrik eukaliptoak, hau da, baldin bagoaz, nekazaritza eta eremu rurala industrializatzen baldin badugu, azkenean ari gara besterik gabe eredu hori indartzen, ez? Arriskutsua da baita ere, aldaketa kosmetikoak egitea. Hemendik 5 urtera denak etortzen baldin bagara, bakoitza bere auto elektrikoan. Auto elektrikoa izan daiteke irtenbidearen parte txiki bat, baina irtenbide hori ez da izanen orain dauzkagun auto guztiak elektrifikatuta, ez? Eta hemen daukazute esate baterako, Europa mailan ze lekutan ari diren, o, ze lekutan dauden zentral hidroelektrikoak eta ze lekutan gorriz ari diren planeatzen zentral hidroelektriko berriak. Lehen aipatu dizuet, honek ze inpaktua daukan ibaietan, eta ez du ematen. Eta noski, hauen guztien gainean, klima aldaketa arrisku handia da. Baina, niri kezkagarri ez zait egiten klima aldaketa bera, baizik eta zein izan den gure erantzuna. Adibidez, pinuaren gainbehera eta aipatu dizuet, eta batzuk, egotzi diote hori klima aldaketari. Oso eguraldi raro egin zula urte batzutan, eta abar, kurioso izan zen, ze galdu zen insignis pinua, baina baita ere larizio pinua, beste pinu guztiak galdu dira. Abetoak ere nahiko gaizki daude, eta bertako basoak ez dauka inongo problemarik. Eta horrek iradokitzen dit, oraingoz behintzat, margen pixka bat badaukagula. Ez dakit hemengo pagadiek gradu bat, 2 gradu, 3 gradu zenbat aguantatuko duten, baina momentuz hemen esango nuke margen pixka bat badaukagula. Orain, hasten baldin bada, Anek aipatzen zuen bezala, prezipitazioa murrizten, eta emariak gutxitzen baldin badira, eta guk horren aurrean gure kontsumoa murriztu beharrean egiten baldin badugu, presa gehiago eraiki, klima aldaketaren berezko kaltea askoz ere handiagoa bilakatzen, ari gara. Orduan, iruditzen zait, hor bai oso kontutan hartu beharko genukeela, zer egiten dugun eta nola moldatzen garan etorkizuneko, klima, honetara. Eta amaitzeko, ingurune naturala nire ustez, ezinbestekoa da bizi kalitaterako. Ez da bakarrik, loreak edo gustatzen zaizkigula, ez, hori da gure bizi kalitatearen parte bat. Eta etorkizunean ez da bakarrik bizi kalitaterako izanen, baizik eta biziraupenerako. Lehen aipatzen nizuen, ez dakit ze mundu etorriko den. Baina eta hartzen baldin bada lehen, Unaik aipatzen zuen, mundu business as usual, erdikoa ez dakit zein zen, eta hirugarrena zen mundu deszentralizatu bat eta autokratikoago bat, lurra beharko dugu. Eta nekazaritza hemen beharko dugu. Eta orain lurra galtzen baldin badugu, edo kutsatzen baldin badugu, leku askotan dauzkagun bezala lur oso kutsatuak, non egin behar ditugu gure alorrak, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait, ingurumena dela egin daitekeen inbertsiorik onena, politikoentzat ere bai, eta hor daukazute adibidez, Salburua. Salburua badakizute, garai baten hezegune bat izan zen, hezeguneak garai baten ziren lokatzez betetako leku nazkagarriak, beraz drainatu egin behar zen, diru pila bat gastatu zen hori drenatzen, eta noizbait bakarren batek pentsatu zuen agian hobe zela hori berreskuratzea. Gaur egun horrek babesten du Gasteiz uholdeetatik, Eta horrek ematen dio izugarrizko garrantzia, garrantzi naturala, eta ez bakarrik naturala. Gasteiztarrentzat izugarrizko baliagaia da hori, paseatzeko eta beste hainbat gauzerako, ez? Beraz, batzutan, badirudi gastatu egiten dugula dirua ingurumenean, nik uste dut inbertitu egiten dugula ingurumenean. Honek baita ere darama, hazkundearen bidea errotik moztu behar da, baino ez poliki, ez, lehen, aipatzen zuten bezala, 2030erako behar ditugu murriztu isurketak 45%. 9 urte dauzkagu hortarako. Hau da. Beste gauza garrantzitsua da, Elisak hontaz zerbait hitz egin du, ez? Gure predikzio guztiek badauzkate holako tarte handi batzuk, eta honek, bistan uzten du etorkizuna aurresan gaitza dela. Gutxi gora behera nora goazen bai, baino ez dakigu zehazki. Eta ez dakigu are gutxiago nola erantzungo duten, landarediak nola erantzungo duen, edo gizarteak nola erantzungo duen, bai. Eta honek, eraman beharko gintuzke estrategia malguak bilatzera. Ez egitera inbertsioak pentsatzen duguna, hau 50 urterako da. Hemendik 50 urtera ez daukagu idearik ere ze gizarte edukiko dugun. Eta orduan, hasi behar dugu askoz ere gutxiago pentsatzen globalizazioan eta askoz ere gehiago pentsatzen hemen zer egin beharko genuke, 0 kilometro edo nahi duzuten bezala. Eta nik uste dut galdera dela nola hasiko naiz ni desazten. eta gero egia da, Trump, Biden eta ez dakit zein, eta beste batzuk, edo Bill Gates eta daukatela ardura handiagoa bai, baina ni nola hasiko naiz. Baina ez nola hasiko naiz hemendik 20 urtera. Ez, ez, gaur. Eta, zenbat eta gehiago pentsatu hontan, gero eta gehiago ikusten dut hemendik mende batera epaituko gaituztela. Hemendik mende batera atzera begiratuko dute eta esango dute zuen aurrekoek ez zekiten, baina zuek jakin zenuten lehenengoz klima aldatzen ari zinetela, mundua bukatzen ari zela, eta bar. Zer egin zenuten? Eta bi aukera daude, esatea jo, saiatu zineten, eta horri esker gauden bezin ongi, edo ez hain gaizki, edo jakin zenuten eta ez zenuten ezer egin, eta horregatik gaude horren gaizki. Eta hori dira gure bilobak. Epaituko gaituzte. Baino ez dago beraien esku, baizik eta gure esku haiek ze erantzun, emango duten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arturo. Ez dakit pesimista edo optimista izan naizen. Oso interesgarria, oso. Uste dut argazki oso, bai, ez? Goizeko zea guztierekin, oso argazki errealista edo geratu zaigula, ez? Eta, galderak ere jarri dituzu hor, eta norbaitek galderaren bate, badaude, hor bat, Aitorrek, gero Unai, aurra Aitor. Gero han, baita ere. Bai, a ber. Eta gero Unai. Igual hasiko naiz, Arturokin nun galdera bukaerako horrekin, ez nondik hasi, zentzu hortan zorionak eta eskerrik asko antolatzaileei, UEU jakinei eta Usurbilgo udalai, nik uste ja hau antolatzea ere badala zoz, ez? Unaik esan du mundu guztian gertatzen gauza badala, ez dakit zer, baina bueno, gai hau mahai gaineratzea, hontaz hitz eitia eta pixkat ikuspegi desberdin hauek ekartzea dela lehenengo pauso bat oso importantia. Goizeko saio ben ondorio bezala niretzako, eta ekarriko eta asteburuko beste jardunaldi batzutako esaldi bat, teknologiakan punteruena hementxe dakaula. Eta dala zuhaitzak, naturan zikloa, itsasotikan babesteko meandruak eta holakoak, eta nik uste horrei, garrantzia berezik eman behar zaiola, ez? Osea, baita ere igual daukagun gizakien, ez dakit, arrogantzi punturik kendu, eta igual dana kontrolatu dezakegun idea hori gainetikan kendu, eta espazio utzi naturai, ez? Eta Holandako kasua bezala, ibaiei bere leku utzi, meandroei bere leku utzi, eta bar, así que nik uste, nik behintzat pertsonalki ondoriotako bat hori. Gero baita ere Arturo baina aipatu petrolioa, ez? Eta, egun hauetako hitzaldi hauetan baita ere beste aspektu importante bat, bueno, aldaketa klimatikoekin lotuta da krisi energetikoa. Baliabideen krisia eta materialen krisia. Petrolioa igual ez da bukauko, baino bai bere eskuragarritasuna bukauko ala seguraski ez, edo ja gutxitzen joangoa, eta bueno, hor beste paradigma bat agertuko zaigu, eta bar, orduan, horrekin lotuta, eta igual hau Arturontzako galdera zuzena, Kontuan hartu eta petrolioa gutxitzen joango dala, plastikoa gutxitzen joango jala, material horiek gutxitzen joango jala, nik suposatzet plastikoa saiatuko gala gaur egun ordezkatzen, kontsumo mailakin jarraitu nahiko bagenu, papelakin, egurrakin eta holako materialekin. Nondik ateako du papel hori, Euskal Herriko basuak gustuko diteu plastik hori ordezkatzeko, kanpotik ekarriko deu, ez dakit, aber hori aurre ikustean, petrolioan gutxitze horrek, Euskal Herriko basuei ze inpaktu eraingo dioten. Bueno, nik uste dut erantzuna nahiko argia dela, hau da, saiatzen baldin bagara mantentzen daukagun kontsumo maila, porrotera goaz. Basoek ez dute emango hortarako. Egin dezakeguna da baso guztiak soildu oso denbora gutxian, baina gero geratuko gara basorik gabe, ez? Orduan, irtenbidea zalantzarik gabe desazkundea da. Ez da posible, Ez da bakarrik ordeztea lehengo plastiko kontsumoa orain beste zerbaitegatik, edo lehengo erregai kontsumoa orain beste erregai bategatik. Petrolea gauza bera, beroketarako eta egurrarekin ordezkatu daiteke neurri batean, baina hala ere hasi behar dugu bilatzen, askoz ere arinagoak diren, bizimoduak azkenean, gure bizimodua aldatu behar dugu. Nik uste dut horrek ez daukala inongo bueltarik. Lehen, por cierto, Lorea, galdetu diozu Elisari noiz hasiko diren etxeak botatzen. Bai? Itsasoko honen lerro horiek, Bueno, ez eta dira Elisak esan du justu ez dugula zaurgarrienen etxeak ez dira. Eliza nola baikorra den esan du ez dugula hori ikusiko, bueno, zuzendu egin behar zaitut, ikusi dugu hori. Ez itsasoagatik, baino, Martutenen etxeak bota dituzte uholdeei aurre egiteko. Ze zeuden ibai gainean eraikita, ez? Nola da? Txomineneak. Txomineneak hortan, eta atzeratu egin dituzte etxeak. Eta gero eta gehiago hasiko gara holako gauzak ikusten, orain da 5 urte edo 10 urte pentsaezinak zirenak. Ah. Ni nahi nun galdeu, esan dezu errekak daudela garbillo, eta galdeu nahi nun, aber ez ote dan, porque guain, industria daon ba Txinan edo Indian edo hola, hor, guain ez dago hainbeste industria Euskal Herrin, o ze ba izango zan, araztegiagatik o bi gauzak igual. Bi gauzak, bueno, industria, nik hontaz dexente hitz egin dut, honen bultzatzaile izan zirenekin, izan ziren, kudeatzaileekin, erakundeetakoekin, eta esaten zuten, 70garren hamarkadan, 80garren hamarkadan, eta hasi zirenean enpresa hauei esaten daizu, zuek, jarri beharko zute araztegi bat edo zerbait, enpresa batzuk esaten zuten ez imposible. Kontuak ez dira ateratzen eta nahi baldin baduzute enpresa itxiko dugu, ez? Eta orduan, enpresa zikinenenak desagertu egin dira. Batzuk beste leku batera eraman dituzte, baina beste asko desagertu egin dira, ze gainera enpresa bezala oso txarrak ziren, ez? Orduan gaur egun paper fabrikak badaude, baina ez dute garai baten bezinbeste inolaz ere kutsatzen, ez? Eta gero asko egin du, arazketak. Arazketa urbano oso importantea izan da. Eta egin du baita ere kontzientziazioak. Oria ibaian, lehenengo isurketen inbentarioa egin zen 1970en, oker ez banago, Frantzitik etorri zen, enpresa bat egitera hori. Eta da, harrigarria, irakurtzen duzu deskribapena eta esaten du, Ormaiztegin dago lixiba fabrika bat, lixiba erabiltzen da gero papera egiteko, bai? Lixiba fabrika hortatik behera, 10 kilometrotan, erreka dago, nola jartzen du, kauterizado. Hau da, ez da ezer bizi erreka hortan, lixiba horren eraginez. Eta jendeak onartu egiten zuen. Gaur egun, nik uste dut hori inork ez lukeela onartuko. Bai? Orduan, seguraski gaur papera egiteko ez dakite lixiba gutxiago erabiliko da, baino erabiltzen baldin bada ere, hori egiten duen fabrikak ezin du bota hondakina errekara normal, beste prozedura batzuk, behar dira, ez? Ez dakit erantzun dizudan. Bai, igual pixkat, hemendik, mundu mailako ikuspegi batera ere bai, eh? Ze nik uste dut hemen bai da erreflexio puntua eta ber zuk nola erantzutezun, honi. Horrelako ataketan gaudenean, osea, ja, egin behar bai, baina gizarteari kostatzen zaio eta orduan badakigu ze behar, osea, badauzkagu behar batzuk, baina nahi ez egitearen arazoa daukagu ere bai. Denok, eta hori da daukagun, paradoxa bat, bai? Eta nola hasi desasesten eta gure bizitzari, osea, bai, egin diezaiokegu galdera hau, hemen gaudenoi, bai, kalean daudenei, eta batzuk esango dizute, eta gehiengo batzuk esango dizute ez dutela deshazi nahi, bai? Punto. Badakigu egin behar dugula, baina ez dugu nahi. Hau mikrotik makrora eraman da, herrialde batera eraman da, Europara eraman da, edo nire ikuspuntua da, konflikto hau ikusiko dugula ez hemen gure kaleetan, baizik eta ikusiko dugu mundu mailan. Eta hemen datu bat, uste dut importantea dela jakitea. Karbono neutraltasunaz hitz egiten dugunean eta IPCC-ak bere agertoki guztietan jadanik esaten duenean, bueno, ba, 2050erako bide horretan karbono neutraltasuna lortzeko, karbono neutraltasunak ere esan nahi du izugarrizko inbertsioa egingo dela karbonoa xurgatzeko, bai, mundu mailan. Hemen daude bi puntu bat, business as usual hori mantentzeko, hemen daude korporazio handiek eta interes handi askok, eta inkluso jendeak aldaketa hori ez egiteko, ba, esango du, bueno, ba, goazen gure pinuak berdetuko ditugu, eta esango dugu pinu hauek erabiliko ditugula karbono neutraltasunerako bidean behar beharrezkoa dauzkagulako. Ba, hau da, gure estrategiak jantziko ditugu beste modu batera, edo gure diskurtsoa aldatuko dugu, gauzak aldatu, gehiegi ez aldatzeko, bai? Baino, honek badauka beste deribada bat, eta kalkulatuta dago, karbono neutraltasun hori lortzeko mundu mailan, beharko dugula mundu mailan India bezalako bi herrialde guztiz, osea, azalera guzti hori plantazioetan munduan. Eta non jarriko ditugu horiek? Nun? Edo basoak existitzen, baso naturala dauden leku horietan, edo jendea bizi den lekuetan, edo nun. Orduan, esan nahi dut, ataka oso importantea da. Osea, hemen erabakiko ditugun gauza txikiak desaskuntza hori benetan ez emateko, baizik eta, jantzi dezakegu diskurtso bat, desaskuntza egiten ari garela, eta gauza txikiak hobetzen ari garela, makroan, osea, planeta mailan, horrek izugarrizko eraginak izango ditu ere bai gure, etxeko lanak beste batzuek egiteko behartuko ditugulako. Eta ez dira edozein etxeko lan izango, bai? Eta oraintxe bertan, eta honekin bukatzen dut, aurten bioaniztasunaren konbentzioa badirudi, ja, aterako dela 30-30 deitzen den, 30 bider 30 deitzen den, estrategia dela mundu mailan, naturaren %30 babestea, babeslekuak izatea, osea, legalki babeslekuak izatea, hori 2030erako. Berriro, nun jarriko ditugu, bai? Orduan ematen du mundua dijoala business as usual, traje berri batekin. Osea, jarraituko dugu betiko martxan, baino, ba, India bezalako bi leku beharko ditugu plantazioetarako, naturaren %30 hori babestuko dugu rifleekin baldin bada ere, eta hor bizi direnak, ba, hor, ba, beraientzat okerro. Esan nahi dut, Niko, a ber, zuk nola ikuste duzu, hemen Euskal Herrian egiten diren hobekuntza horiek, bai, baino gure bizimodua, edo bizi kalitatea edo gure nahi aldatze horrek zer eragingo duen ere bai beste hainbat txokotan, ez? Bai, guztiz arrazoi daukazu, hau da, herrialde aberats bezala errexena da gauzak externalizatzea. Ez, jarraitzea lehengo bizimoduarekin, baina bueno, dirua ordaintzen dute Amazonian zuhaitzak landatu ditzaten, ez? Edo lehen aipatzen zuena, bueno, ba, halako industria daukagu hemen gustatzen zaiguna, kanpora bial dezagun. Errauskailua egin beharren goazen, zaborra esportatzera, ez? Eta beste leku baten erre dezatela. Hori, irtenbide, bueno, hortarako beti tentazioa daukagu, baina iruditzen zait, hemen, informazioa zabaltzen den heinean, kaskagorra garela, baina ergelak ez. Eta, horren adibide onena musukoarena eta orain da urtebeteko konfinamenduarena da. Orain esan dute ez zela legezkoa izan eta ez dakit zer, baina orain urte eta hilabete batzuk ataka oso estu baten egon ginen. Eta izan zen, edo gaizki pasatuko dugu, edo okerrago. Ez dago soluzio onik. Eta itsas mailaren aldaketarekin edo klima aldaketarekin eta gauza bera da. Edo edukiko dugu etorkizun txar bat edo okerragoa. Onik, hau da, klima ez dugu geldituko klima aldaketa zeroan. Izan lortu dezakegu hori gradu terdi, eta hori ja izango da, ez, itsas mailaren are, uste dut, mende pare baten gutxienez jarraituko duela itsas mailak igotzen. Orduan, gizarteak iruditzen zait, erakusten baldin bazaio evidentzia, ez, argia, hartu ditzakela edo onartu ditzakela, nahi baldin baduzu, erabakiak berez pentsaezinak liratekeenak. Nik hasi zenean Wuhan itxi zutela eta abar, esaten hori imposiblea da, Europan ez da inoiz itxiko hiri bat. Jo, ba, bete-betean asmatu nun, bai? Eta iruditzen zait, behar dela informazioa. Eta askotan gertatzen dena da business as usual sektore oso garrantzitsu bat dagoela desinformazioa zabaltzen. Ez? Klima aldaketarena orain da 40 urte oso argi zegoen, baina pasatu dute urteak eta urteak eta urteak esaten ez hori naturala da, bestela gizakiak sortutako baldin bada ez behintzat petrolioaren sektoreak, hori besteek egin dute, eta hori bezala, beste sektore askok, ez? Beti badago, eta gainera asko saltzen du. Asko saltzen du esatea, jo, ze arazo eukaliptuak ez ditugu nahi, baina orduan itxi beharko dute Zikuñagako fabrika. Bueno, hau da, honek kostu bat edukiko du. Eta kostu handi bat edukiko du gizarte moduan. Beraz, hasi beharko dugu imajinatzen, kostu hori nola ordaindu du guztion artean eta ze irtenbide eskaini, eh? Baina iruditzen zait, iritsiko dela momentu bat, eta nahiago nuke orain balitz eta ez hemendik urte batzutara, hasiko garela onartzen, orain arte onartzen ez ditugun kontuak, eta orduan hasiko gara gainera pentsatzen bietan, lokalean eta globalean. Ze konturatuko gara, lokalean bakarrik jarduten badugu eta globalari begiratu ez, ez goazela inora. Bueno, hementxe utziko dugu, goizeko saioa, orain bazkaltzera.